Esteladak non nahi, autobusetan, kotxeetan, baita zapatiletan ere. Gaur jaigiroa da nagusi Bartzelonatik 45 minutura dagoen Arenys de Munt herrian. Independentismoaren ikurra bihurtu da herri hau hemen egintzelako lehenengo herri galdeketa 2009an. Hori ospatzeko ekitaldi ugari antolatu dituzte gaur udalak eta asambleak. Arentseko herritarrak harro sentitzen dira lehenak izan zirelako. Estamos muy contentos de haber sido los primeros y de haber colaborado, de haber iniciado esto. Asamblea Nacional Catalana erakundea batzarra egiten ari da gaur hemen omenaldia egin nahi izan diote Arenys herriari hemen jarri zutelako gero Katalunian etorri den guztiaren hasia. Ikusten duzuen bezala prestatzen ari dira dagoeneko herri bazkaria. Hori amaitutakoan arratsaldeko 4:00 Asamblea Nacional Catalana erakundeak prentsaurrekoa eskainiko du pasaden osteguneko V erraldoia baloratzeko eta hemendik aurrerako urratsak zehazteko.